Eta Ruperren kantua, korrikakua. Bai, hasierako, zea, zatitxua. Bai, bai. Bi maisu, ez, gitarriakin. Bai, gure Ruper eta Laboa bera nona. Bisak, bai, bisak maisuak, gizon handixak eta benetan, ba, hoxe, maitagarriak bisak. Bai. Eta, bueno, korrika be, ekintza polit bat, ez da, eh? Zoragarrixa. Hemen dakogu, eta ez dakit berezixa da, ez da nondako euskaltzaliondako. Bai, gainera nik uste zuet ekitaldi bakarrenetakoa da, gola, euskaldun euskarazale dano gola gustoa jarduten gaienak, gustoa ibiltzen gaienak. Batzen gaituen, ez da? Batzen gaituena, bai. Lekukuekin bat emat aurretik, irriparrakin, da atzetik jende pili atzetik, atxintxika. Eta beste hau beste kantu politak be izten dituena. Oso politak, eh? bai, urtero, oso politak. Urtero, kantu bat danok gogoratzen du, ez da, ba, hau moduan, hau, adibidez. esate baterako, bai, ez. Behar bada gaina, gehitxu hau gutxi entzuten diana dituk, eh? Baina oso kantu ederra ditu. Bueno, nahiz eta zure estiloa beste bat izan. Bueno, estilo nagusia ze urte honetan danetan danetik egin duzu, gauza asko egin duzu. Bai, garai baten rock inguruan eta Beatles eta holako gauza joten, ibiltzen gitzuan, gero, bueno, nola ez, Laboa, Ruper, Lete, Lertxundi, Valverde, hori gure maisu eta gure irudixak horrek dituk, horrek nola ez, eta gero ba, musika klasika inguruan, gitarra klasikoa, bueno, ba, antzinako musika, holako instrumentuakin, antzinako 16, 17. mendeko musika, eta, bueno, daneatik pinintxo bat, eh? Danetik egin duzu eta esan da moduan, daneako instrumentuekin, ez da? Eta hemen badaukagu sorta bat, oin erabili dituzun, hirurak, danak berezixak, ez da? Berezitsuak, bai. Bueno, ba, begira, bueno, Zamorreneatik hau gitarria, ba, bueno mundu guztiak ezagutzen dauena, ez da? Baina orain berezitasuna dok Bergarako mutil bat egindakoa dala, Antzuolan bizi dan Bergarako gazte batek, Iñigo Irizarrek, oso gitarra polita dok, oso polita. Gero hau dok, tiorba bat, o teorba bat, eta hau pixka bat, bueno, orain instrumentu barrixak izan arren, hau pilo bat zartxu hau, garai zartxu haukoa dok, lauda dok, errenazimentuko lauda. Eta hau Europako kortetan eta jote zuan Inglaterran asko, Frantzian, Alemanian, da. Hau instrumentu honen berezitasuna do Jose Azpiazuna dala, eh? Jose hil zanean da bere alabiak, bueno, instrumentuak, ba, pilo bat saldu edo egin behar zituela, eta orduan, honitzuan beak egin ja, nik erosen itxan Josenen gitarria, Jose joten hemen teorbia, honen moduko bat, eta berak Lupek opari emun zostan, bueno, ba, nik hori hartzen baduzu zuk, hau emun ningo zut Josena. Jose, musika munduan, gitarra munduan, personaje oso importante bat, oñatiarra, eta zugan eragin handia duena. Bai, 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 bai. Bueno, ba, ni gaztetan, gitarra joten ebenian, ikasten hasi nintzanean nere aldetik eta ba, enteratu nitzuan Jose oñatiarra zala, Suizan bizi zala, gainera, ba, aitan laguna, nere aita errekako arrantzalia zuen, da, gertatu zostan, zeak, eskailu, errazinu pare bat eskailu, da esan zostan, hau ez dakitzu zenbat gustauko xakon Joseri erue jozu. Arekin konkistau zaren. Bai, da, gero, oh, Josek, bai, bai, Tomasen semia haiz, bai, bueno, eta gitarria gustatzen bai, eta bueno, hor hasi gitzuan harremana, eta hor, ba, kartan bitartez, partitura bialketan, da hor hasi zuan bera, pilo bat, ba, nere gainean egoten, ez? Hau opari badok, opari bat egin ja, Bernardo Arrizabalaga, Beñat, Arri. Esan zuten, jo, mira, ni hiltzen naizenean, ez dakit nun geldituko dan gitarra hau oso polita da. Pentsatu dut, zu bizi zaiela zuk aprobetxauko zu eta erabiltzea. Bueno. Oso bilduma polita eta oso esanguratsua zuretako, ez da, Bai, Xabier? niretzat bai, oso, bueno, gauza personalak eta niretako bi personaje, bai Azpiazu eta bai Arri, bi personaje, bueno, esangura handikuak eta, bueno, asko erakutsi doztainak, ez bakarrik musika munduan, baizik eta bestela bai, bai, ez, bueno, hori, gizon handi batzuk. Xabier Ugarte, oñatiarra, gitarra jole eta euskaltzale. Jaixotzatik euskaldun, baina ikasketak eta gazteleraz egindakoa 17 bat urtekin piztu zan beragan euskeriarekiko kontzientzia. Lehentxuagokoa dau gitarrarako zaletasuna, bizpahiru urte lehenagokoa. Agustinuetan ikasle zala hasi zan instrumentuaz, ikaskide batzukiko inbidixaz, areik gitarra eskolak jasoten ebizela eta. Hartu edo, txiki Bai, ez dela. Eta eskolan, ez? Oker ez banago gitarria be eskolan, edo erdi kasualidadez, edo beste batzu ikusita, edo Bai. hori arroi, ez? Bai, hori behin baino gehiagotan kontau zuet. 14 bat urtekin edo izango zuan, 14, 15 urtekin, galdetu nioan, a ber, gitarran asunto bat, ba, hor zegoen gitarra bat armaixo baten galduta, ino betxa kaso egiten. Joño, baimena eskatu nioan, hartu nioan gitarria, Bergaran edo denda baten sokak erosi, ipini, eta, bueno, baten batekin afinatzen da pixka bat ikasi, eta nik ikasi duten lehenengo kantua izan duk Cuando salí de Cuba. Esan, eh? Zuen, bai. Eta zuan, garai hartan, bai, hoi agerketa zuan, txat, Hola edo holako revista baten, horretako baten letria, idatzita, nunca podré morirme, ez dakit zer. Eta gainean, hola, zenbaki batzuk ipinita, eh? Bat. Ta bat hori zuan akordian irudixa, bihatzak nola ipini behar zian. Eta, bueno, nunca podré, raka, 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 jotzen. Da, holaxe ikasi nuen lehenengo kantua. Baina, Xabier, zure ibilbidean pertsona klabe bat egon bada, oker ez banago hori lehen aipatu duguna, Jose Azpiazu izango zen, ezta? Bai, Jose bera izan duk nere maisu. Ba, egun baten, esan zuten, bueno, ni banaia Suizara, eta ni hara joaten naizenean zuk idatzi dazu kartatxo bat, hemen esandako kontuekin. Da holaxe, bai, idatzen izan karta bat, eta puntu orduko bialdu zoztan partiturak, holako partitura sorta bat, eta esan, bueno, oin ikasi bituzu honaik. Ikasten duzunean zinta baten grabau, bialdu zintia neri, nik entzungo zinta hori, eta esango dut zela jarraitu behar duzun da. Hori Suizatik, esan duzu, bera han bizi zelako, bera han bizi zan, apur bat, ba, bere, oker ez banau, bere, ba, gitarrakin lotutako kontuengatik, ezta? Gerria bukatu da gero, kartzelatik urten da gero, berekaz, izugarri ikasi zuen gitarra joten, izugarrizko harremanak egin zuen mundu guztian, gitarra munduko jentiakin. Etorri zegoen aukera bat, Suiza joateko, gitarria jotera, hango irratikan, eta orduan ezagutu zuen Andres Segovian semia. Arek egin zuen aitakin harremanetan. Toke, toke, esaten Andres Segoviak, eta Jose jote zuen da, oh, muy bien, otra más y tal, no sé qué, y otra, jo, ba, muy bien, Andrés Segovia pixka bat harrituta gelditu zuen. ¿Y quién han sido sus maestros? ¿Quién le ha enseñado la guitarra ahí? Maestro mío, pues el mismo que su maestro ahí. No, si a mí no me ha enseñado nadie, yo soy autodidacta, yo también. Azpiazu. Esan txan, bueno, berari, Andrés Segoviari eskaini txala, Ginebrako kontserbatorioak lanpostua han klasiak emuteko, baina berak ezin ebelako mundu guztian kontzertuak emuten ebilelako, esan txan, si te apetece quedarte, yo puedo hacer una carta de recomendación y te puedes quedar como profesor aquí. Jo, pues con mucho gusto, Azpiazu. Puntu orduko kontserbatoriotik deitu txan. Ba, hil zan arte, Suizan izan gero, bueno, Suizan izugarrizko arrakasta eduki zuen gizonak, ze sinistu ezinekiekin gizon arek zenbat lan ineben transkripziotan. Transkripzioa da? Transkripzioa dok, ba, adibidez, pianorako idatzita dauen pieza bat, gitarrarako pasau, holakoak, <clears throat> baina milakak, osea. Eta han hasi zuen, argitaratzen, Europako argitaletxe guztiak bere atzetik ibiltzen zituan. Azkenean berak sortu zuen argitaletxe bat, Beltz izenekoa, txakurran izena Beltz zalako, eta hor be argitaratu zuen, ba, osea, 1400 edo partitura desberdin, 1400 bere argitaletxean. Egite zuen, idatzi eskuz, eta gero fotokopixan bitartez, ba, holako partiturak argitaratu. Ba, honen guztian, originalak Agustinotako artxiboen xauzak, eta gura baldin bok ikustea joango gaituk, bertan da, honek bildu eta joan ingo gaituk, bai. Han beste Azpiazu bat. Jose Antonio, aukerako zatoz. Kaixo. Bai, justo beste azpiazutar bati buruz gebiltzen da, gaina uste zuen tartekoa dala, ez? Joxe Azpiazu. Ba, Joxe Azpiazu, bai, nere aitan primo propioa, primo osua. Primo osua, Bai, aha. bai, holaxe. Eta, bueno, oker ez banau, haren biografia eta, zeukin joko da, bueno, Xabierren da zure artean. Bai, bai, biografiak, hemengo musikarien biografia makinatxo bat ditu, ja, Madina dala, Sagasta dala eta Azpiazuna izan zen lehenbizikoa. Hemen hiru artxibo xako, Aita Madinan gauzak, Julian Sagastan gauzak, Erromatik ekarritakoak, eta hor atzian Joxe Azpiazun originalak eta Joxe Azpiazuk ekarritako gauzak. Hemen, ara, berezitasuna hauxe. Hau dok, Joxe kartzelan egoenean, Martuten egon zuan, kartzelan, eta gitarrai nola ez zeukan, ba, lagunak segiru xabilan gitarria gora eta gitarria bera, eta intxain gitarra hau, holako ontzitxo batekin eta zea, holako egur zea batekin, eta honen bitxikeria edo gaina sokak sartu txain etxekuak hogixa erun zuen kartzelara eta hogixa maminen artean, bazan, soka sartuta. Zuzendai bea be gitarra jolia edo gitarra zalia zuan, da orduan esan txan, joño, ba, bueno, esan etxekuei ekarteko zu zeure gitarria, eta nik baimena emongo zut hemen joteko. Hori bitxikeria, Xabier, baina, bueno, gero hemen batez ere dokumentua dira, ezta? eta ze... Bai, danak, eskuz egindako partiturak. Danak originalak eta danak, banan-banan, danak hemen, 100 inguru partitura egongo dituk, baina artxiboan bere zea baldatan xauzak, osea, milakak, benetan izugarrizko letra ona xakuan, eta Azpiazuk, izugarrizko lana egin ja. Baino, Xabier, topatzen ez duzunean, telefonoa jota hemen egongo da, seguru aski, hainbeste ordu, claro, lanak horreik, ba, nolabait sailkatu eta bere onia jarten. Bere artxibo esan nagusi xau da, ala beste leku batzutan badauz bere hainbat lan? Ez, berak eukan guztia azkenean alaban bitartez, Lupen bitartez, nik hau dana ezin dut euki eta, bueno, nik esan nintzen, zuk ekarri Oñatira, o, bueno, itxi neri, nik hartukot, Oñatin lekua bilatuko xat, eta Oñatin eukiko, eta ordenauku hori dana, eta Eta ez dakit, oin aipatu diozutenan, bueno, dokumenturik edo badauen, baina gurenek aitaketia be, hain justu, bueno, Azpiazun bitartez, eduki zelako, ezauketako aukeria, eta da Bernardo Arrizabalaga. Arrizabalaga, bai. Habe aitatu beharko dugu, lehen, bueno, zeo zer aipatu dugu, baina, gainera da apurtxo bat zuri aukera emoten dutzuna euskaltzaletasuna eta gitarrako zaletasuna bisak, batzen ju, ezta? Bai. Berakin dagotzun istorio horrek, ez? Bai, Bernardo Arrizabalaga etorri zuen bere andriakin gure etxera, ba, ni ezaguketara eta nerekin harreman bat izatea, Azpiazuk idatzi txalako, esanaz, ba, bueno, han gitarrista bat dau, zeulatxe, eta, bueno, egin zatez lagun, da elkarrekin, partitura konpartitu, eta hola, ez? Harrezkero, ba, lagun egin zuen, gau. Baina Bernardo beste gitarrazalia, baina aparte oso idazle ona izan zuen, oso idazle ona. Novela egilea, bi edo bi novela idatzi zuen, batekin Euskadi saria irabazitakoa, erderaz idazte zuen, oparitu zostan liburu hori Los Barroeta, eta ba, nik hori irakurri nuen, da, pentsatu xarraken oso liburu ederra, gainea euskal gai bat, Gernikako bombardaketan inguruan, da. Eta orduan, ordenadoria erosi nuen, etxeko ordenadoria, sartzen nuen hiztegisa, Elhuyarreko hiztegisa, eta gero hartzen nuen ba, testu bat, lehenengo hasi nintzen ipuintxo batzukin, eta horrela, eta itzulpenak egiten niretako itzulpena zituen. Eta gero halako baten beroaldi bat eduki nuen, eta hartu nuen, joño, Los Barroeta, hauxe. Hasi nitzuan, takala, takala, takala. Ez nuen itzuli hola argitaratzeko asmotan, baina, beakin, Harrikin, Bernardokin, Beñatekin, eoten ginean, ba, komentatzen nixan, jo, zure novelia euskeraketan nabil. Bai, eta izugarrizko ilusioa egin zan beari. Eta zuzenketatxo batzukin, eta hau eta bestia, eta, bueno, ba, animatu gitzuan publikatzea. Eta, zera, Markinako udalak, bueno, Beñat bea Harri bera arduratu zuan, markinarra izan da, 500 ale, holaxe argitaratu zuan, 500 ale, eta, bueno, hori izan zuan gure Zeuk itzulitakoa. Ausardia, bai. Etxean ikusi du, arek emondako gitarri, ezta? Aitatu duzun gitarra hori. Bai. Eta hor be badau, ez da oker ez banago holako anekdota bat haren, zeakin, zorruakin edo ez dakit zela egiten duzuen, baina Eske ez bakarrik oparia izan zuen gitarria eta gitarria eiteko berak bizi izandako historia guztia, oso polita dok. Bera jesuita zuen. Da orduan Azpiazun laguna, eta Azpiazu xakoan gitarra bat, eta gitarra hori gustatzen xakoan. Enterau zuan zein zan, gitarra horren egilea, zuan Guggenheimer edo Austrian, Vienan bizi zan luthier bat, eta orduan karta bat idatzi xak. Osea, bueno, nik nahi dut zuk eitia Joxe Azpiazuri indako moduko gitarria. Jakin ere behar dutzu gauza bat. Ni hemen apaiza naiz, jesuita naiz, apaiza, da hemen. Espainian ez dago ondo ikusita, apaiza, ba, gitarra, osea, emakumean formako maleta batekin ibiltzia eta ez dago ondo ikusita. Eh? Eta, bueno, ba, ze hortako zer dago eta lasai. Eta maletia, gitarra horren maletia dok retangularra. Eh? Entxa. Bueno, eta ben beste bi izen be aipatu duzu lehen hasieran, bat Sagasta. Organistia famosua, ze Vatikanoan bera joten den gehien bat. Eta gero Santa Maria Maggioreko organista titularra ere bai. Munduko onenetakoa zen. Erromara joan ginen, han sailkatu ginen hango material pila bat, 20 baino kaja gehiago bete genituen eta kamioi baten ekarri. Eta hirugarrena aipatuna da Aita Madina. Aita Madina, bai. Beira, opera bat. Hiru liburutan idatzitako opera bat. Osea, baina hiru liburu, hiru tomo oso osuak gola. Honen inguruan mobiu ziala 500 lagun behintzat. Orkestak, dantzari, aktoriak, hau dana martxan epikia edo, hau, berriz, ez, antzestia eta hori izango litzukek zoragarria, baina ba. Bueno, a ber, denporiakin. Bai, bueno, bai, uste dut, Madinan gainean jarduteko, bueno, Arantzazu be izan leikela leku egokixa. Bai, Eh? obra bat, zoragarria, bueno, Oñatin zorionez ondo ezagutzen dena, poema, Arantzazuri buruz, Madinaren poema hori beste guztia baino gehiago ezauketan dok eta grabatu izan zu hau, eta emunaldixak, taldek kantau eta bai. Pila bat, Bueno, aldiz. ba, hara fango ga, baina lehenengo gut atzea Oñatiko plazatik, Pasaitea, osteratxo egitea, bai. pasaitea handik, eh? Orduan, plazarutze fango gara, eta Bai. gero handik Arantzazura, eh? Oso ondo. Bale? Oso ondo. Venga, ba. Bueno, eta zuek orain arte musika kontuaz ibili gara, Jose Antonio eta Xabier, baina zuek Artixako kidia pe bazai. Azaldu, Jose Antonio, zer dan Artixa edo? Bai. Bueno, urte batzu direla hemen taldetxo bat egin genuen, Xabier da neu tartean, ba, nolabait hemengo kultura, historia eta ondasunak eta horrela pixka batzeko, edo baita be auzoak, auzoko historia txiki batzuk egiteko. Lehen genuen, aurreko mendi, Koxkarrekoa, gero orain ari gara Zubillako historixakin. Eta zuen lanen artean, hemen atzekaldian daku, ez da, Gernikako arbolan, zera, kimu bat, ez da? Bai. Eta, bueno, zeuek apurtxoa jarri zein martxan, ez da, hemen orain dala hilabete batzuk indako omenaldi hori, eta argazki erakusketa bat, eta merezi delako. Bildurra dauken, hori 100 urtea pasako zirela eta inor ez zara mugitu. Orduan udaletxera joan eta ondo pentsatu zitzaien eta berak ere kolaboratu zuten. Banda, bueno, abesbatzak eta denak eta oso ekimen polita izan zen. Zuei esker, ilustriei esker, ze, bueno, sekretotxo bat esango dut gure lan serian, zuek zai guetako ilustriak. Eh? Lustria atatzen da baina. Ilustriak, ilustriak. Bueno, ba, jarraituko du berba, ja uste dut Jose Antonio joan beharra dakola, Xabier, Bai. osea, que bixok jarraituko hor, arbolapeian, omenaldixa izan moduan, Bai, bai. arbolapeian jarraituko. Jose Antonio, Ados. eskerrik asko. Bale. Bale? Hurren arte. Hurrengo arte. Bai. Gero arte. Eta hemen Loli Ordoki. Bueno, Kaixo. gebizen aipaketan lehenengo eta behin, hemen izan ekitaldixa Gernikako, arbolia zala eta, bueno, ez du aipatu orain arte, baina Jose Antonio joan xaku, baina Jose Antonio bera, zu eta Loli be, Oñati abesbatzako kide zai, ezta? Eta, bueno, zuek artixatik eta bultzatu zeuen hemengo, zera hori, ekitaldi hori, eta aparte, egon zinen kantuan Oñati abesbatzakin, ezta? Loli, ze Bai, ekitaldi bai, bai. polita izan zen, ezta? Otsaileko hori. Izan zen eguraldia. Baina jende asko egon Bildu zan, da zan hori zan, asko, hori zan asko, asko, polita, asko. hori zan importantea. Bai, eta Partizipazio handia egon zan, oso polita niretzat oso emozionantia, ez, hunkigarria izan zan. Bueno, eta zuek, orain esaten duen moduan, Oñati abesbatzan elkarrekin, kantatzen duzue, Jose Antoniok eta Bai, zuek hirurok. Baina zuek, askoz lehenagotik ezagutzen duzue alkar, ezta? Bueno, makina bat ibilera eduki duzu, ezta? Esaten Kontatu duzu apurtxo bat. dana In illo tempore. Ez Aita Madina bakarrik, baita Azpiazu herri kantakin, klasikoak ere sartzen genituen, eta biok hasi ginen, eta gero kontzertu asko eman genituen. Bai. Bizkaian ere baita, Azpiazu gainera guretzat biontzat egin zuen abesti bat. Bai, bai. Eta gero hori ja, bueno, ikusi geben, handitzeko beharra, ez? Orduan zela, Xabier esan du, bueno, ba, sartuko dugu zeharkako txirula, eta beste gitarra bat, bera batzutan, lauda, ez, artista bat da. Bai. Orduan lauda ere jotzen zuen, teorba batzutan ere baita, eta Jose Maria Andoak jotzen zuen gitarra klasika, eta nik ahotsa. Orduan hasi ginen laurok eta gero eta kontzertu gehiago. Bai, flautakin Jesus Jesus Legorburu, hori da. Jose Mari Anduaga eta Orduan elkarrekin, eta bueno, ondiokan be hoxe esandakoa koruan abesbatzan, Oñati abesbatzan jarraitzen duzue elkarrekin, aipatu dugu hemen izan ekitaldi eder hura, ez da hemen, oin gauzen arbola honen azpixan, ez da, eta simbologia aipatu dugu, bueno, askotaieko euskaldunak hemen azpixan batuta, Xabier, polita izan zen zentzu hortan be, ez da? Oso polita. Askotaieko euskaldunak askotan ez Bai, ga haina bilak batzen leku berian edo, eta kasu hortan arbola honen azpixan, Honen, bai, arbolak berak dakon esangura horrekin, ez da, eta hementxe juntekia polita izan zen. Udaleko kontzejal guztiak, alde batekoak, bestekoak, danak, danok ados eta danak Gernikako arbolaren oroitzapena egin. Ze hemen, orain dela 100 urte, hemen plakak jartzen dago moduan orain dela 100 urte, udal guztia plenuan etorri zuan oso osorik, diputazioko jendia eta izugarrizko ponposidadiakin ospatu zuan eguna, Gernikako arbolian kimua sartzeia eta oso ekitaldi polita eta zirraragarria izan zuen. Bueno, eta hor, ekitaldi hortan, zati politetako bat izan zen adibidez alkatiak, irakurri gutun hori, ez da, Gernikako arbolak idatzisa izango zan, moduan, euskera, bertako euskeran, Gernikako euskeran oso polita irakurria. Oso. Agur Terdi Gernikako haritz maitea. 1916ko abenduan ikusi zindudazan azken aldiz. Euskeria aipatuta, Xabier, esan behar, euskeria da, batzen gaituen, kasu hortan arbolapean batu ginen, baina euskeria batzen gaituen hori, ez da, eta, oin Arantzazura goiaz, da han be ekarriko gogora zer batzuk, ba, Loli agurtu eta geu garutza egongo gara orduan. Eskerrik asko, Loli. Eskerrik asko. Egongo gara. Bale. Gero arte. Agur. Ta beden katua Euskaldunen artean guztiz maitatua. Xabier, Arantzazu, hemen, musikaz, bukatuko dugu, baina hasi euskerian gainean hasiko dugu, behian itxi dugu moduan. Aipatu duzu eskolak, muten, iberiako zaiela, hau eskolak eta ez da garai hartako kontuak, eh? Oñatin akordaiten hauk 150 bat lagun apuntau zituan euskera ikastera edo alfabetatzera edo eta bueno, ba, gu han jota lehin guztiek egiten bihotz dana ipiten irakasleok ez ginun kobrau ezer, eta urte bukaeran egin genuen afai bat irakasleok, klasiak emoten ibili ginenok, eta diruekin, gelditu zan diruekin, egin genuen 101.000 peseta Oñatiko ikastoliai emon gitxon, eta niretzat 10.000 peseta edo hor inguruko beste diru multzo bat, Loiolako herri irratiari emon gitxon. Zergatik? Ba, Loiolako herri irratia garai hartan, antena nagusi zai bonba bat ipintxain, gerrilleruak edo zeok, gelditu zuan, emisio barik, eta orduan diru bilketa bat egon zuen, da 10.000 peseta jarri ginen. Eta, bueno, pentsau hori lehenengo urtea izan zuen, gero hortik nik 2-3 urte edo egin nituen, da gero ja, ba, ezkondu nitzuan eta enpresan da hori, ja. Baina han be Ja. jarraitu zeden, gero, Ba, fabrikan, fabrikan berdin, bai, eta han be euskera taldiak montau ginen, klasiak emuten, da Garai bateko kontuak. Garai Bueno, bateko kontuak. eta garai batekoa dira, baita hemen korrika hasi zan, hartakoak, ez da? Bai, 20 urte bai. oraintxe, 97an, izan zan, korrika 10 izan zan orduan, duela 20 urte. Eta uste dute hor Villasantek iruanen lehenengo testigo hori egun hartan, eta bueno, ba, hauela loturatxo bat hor zure euskaltzaletasuna eta Villasante eta horren artean, ez da? Ontxe kontatuko duzu hori? Bai, ontxe, ontxe, ontxe. Hau, ba, Peio. Epa. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Alfabetatzen hasi nintzanean nere burua Villasanten liburuak erosita, ez? Zenitzuan la declinación del vasco común, palabras vascas da, gero Patxi Altunan aditzak, eta, bueno, honek nere zean, nere hausnarketa hortan hasi nitzuan, nik irakurten da idazten ikasi bizu bat. Eta orduan, Sano, sano, ba. liburu honetatik hasi nitzuan, nere aldetik hartu, irakurri, ikasi eta erakutsi. Ze izate zuan, neuk ikasi liburutatik eta gero klasetan, Villasante honen guztian sustarrian zegoen, ez? Guk mutikotan eduki genian bera maisu. Villasante. Nik 11-12 urterekin, bea eduki nian euskara erakusten maisu. Bai. Eta gainera urte haietan egin ez zuna, azkeneko nota 10 eman ziakian da. Ah, bai. Hori izan nuen, baina un golpe, ze urte haietan ez baitzan ematen. Bai, bai. Eta Xabierri buruz esangu, Peio, hemen sarri ibiltzen da, ezta? Bere gitarri horrekin gaur nola etorri da. Eskerrak. Hor elizan beti organoan ibili behar dugunok, hombre, oin zikira, beste arintasun bat ematen zaiola, ze gitarra espazio handi hortan, bueno, soinu oso fina da, oso fina. Ta Arantzazuko amari eskainitako aita madinan kantuak bai, eta bai, hortan da, bueno, dauka kuerda bat. De fondo dauka lana egiteko. Bueno, Bai, Pello. Gero arte. Gero arte, ba. Bueno, eta hemen Amaia Azpiazu. Xabier, zure azkenaldiko bidelaguna, ezta? Lehen Lolikin egon gara, harekin denboraldi bat ibili zinen, baina azken aldian, bueno, hainbat saio, hainbat lan inekoa Amaiakin. Hemen bertan be, behin baino gehiagotan jotzen duzu, ezta? Bai, Arantzazu. hemen Jo eta bai, kantau. Bai, bueno, domekan batzutan, zera, bertako frantziskotarrakin eta holako kuadrilla batekin, kantu batzuk, mezetako kantu batzuk, eta Amaia solista batzutan, beste batzutan beste Amaia, eta, bueno, gero gabon kanta batzuk egin izan dugu, eta beste ekitaldi mapein, bi hiru ekitaldi hola bakarka, oso gustua. Amaiakin edozein motatako musika gaina kantatzen duk, eh? Baltz espiritualak, euskal kantuak, antzinako musika, edozein estilotakoa, klasikoa, opera kontuak, eta, bueno, gitarrakin, lagundu leikien eran, ba, bera gura dauen estiloa jazzien be bai, Amaia. Jazz be bai. Artistia. Artistia, Bai, goiti ezta? beraino, goiti beraino. Ahots ederrakin. Bai, bai. Eta Xabierrekin gauza da, bai, oso ondo lagunketan dago, oso ondo joaten da. Ontxe Xabier be atatako partiturako lekzio batzuk, bere bultzada izan da, grabaikia Madinan organoko, bilduma bat momentuz, ez ezaguna zana, eta holako, herriko lana, ez? Iteko, ba, bai, Hori azkenengotako lana, hori izan da, ez? Madinaren artxibotik, etara 13 pieza garbira pasau, argitaratu, 13 pieza organorako eta kanturako. Gaina Ama Birjinari eskainitakoak eta eliz musika, baina oso musika ederra, ez ezaguna, kantu asko ez ezaguna zianak, eta zorionez, ba, Amaian abotzakin, Aitor Olea organoan, ba, beste Ausar Records, Orioko disketxiakin, azkenengo lana hori izan da, ez? Bueno, ba, zuek biok gaur hemen eukitea, gure ez zeozer entzun. Osea que Gertu gauz. Prest etorri. Gertu gauz, ezta? Gertu gauz, así que, Zer entzun dugu? martxa baten lehen notak, joko eta kantauko, Joxen Artzen poesia eder bat eta Mikel Laboan melodixa ondiok ederro bat. Ba, aurrea. Eskerrik asko. Eguzkiak urtzen du goian gailurretako elurra, orka da jausten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, lurratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Bueno, bikote, eskerrik asko. Ederra izan da benetan, eh? Oso polita. Eskerrik asko, Amaia, etortzeagatik. Zuei. Eta, Xabier, bueno, ba, holaxe jarraitu gu gozarazten, zeu be gozatzen musikekin urte askoan. Bai, bai. Gainera, ba, hor artxibuan dauzen lan guztiakin, ba, nere urtetxo batzutako ondio nola badauen lana, ba, ia ber zenbateraino emoten dozten,. Horko lanak, bai, Madinanak, Azpiazunak, eta, bueno, argitaratzen da, argira ataratzen. Gauza ona danak merezi dauelako. Esan daitezela urte asko. Urte asko eta korrika asko. Eta korrika asko, hori. Eskerrik asko. Heldu dira! Akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri igaroko gara. Eskerrik asko! Bat, izan bat, egin bat.